Ikusentzuleok, ongi etorri gau berezia gaurkoa. Gaurkoan Signalis euskerazko lehen jokua, kanal hontan, ubide txiki eta jador hontan. Eta bueno, urduri, emozionauta, gaur egun ondia da, lehenengo jokua, Signalis euskeraz. Eta Ibaiosen itzulpen bikaina dastatzeko aukera izango dugu. Ia dana ondo on, konprobatzen nahi naiz, entzute ala eta bar. Asmate aldeu, bai... Ui... Zer deu? Entzute alda? Hostia, ez da entzuten. Kabenzotz... Horraldago baten bat. Haupa Ibaios, Gabon, entzute aldiazu? Entzuten da bai, ondo poste naiz. Ez da gizien deten hemen, hain naiz nire zuzenekoa sartu nahian. Eta... ez da gizien naizen? Zotz? Bai. Oen bai. Bale. Lagunok, ongi etorri Ibaios ondia gaurko gure jainkoa. Bueno, urduri nao, emozionauta. Lehenengotako zuzenekoa gaina ordena horren itetena, aurretikan program batu beste egin nun, baina gaurkoa hola serioa, anuntzia dutakoa, eta ia dana ondo ateatzean. Oain gure magia ingo dugu, eta ia Manjaro Sudupe, Zitazio, Sudupe Linux ordenagailu jatorrak, ondo erantzute egun. Bueno, zeirut zeizue. Xaguare hor dago, puntu gorriakin, baina nik mandokin manejatukoet, noski, konsoleroa naiz. Sekiro jartzen du, ez da posible, Sekiro jartzeula. Lehenengo arazoak hasi dira, lagunok. Hori aldatzen saiatuko naiz. Jarriet, nun baiten jarriet. Ikustezagun pantailan ikustetena. Ea hemen chat formatu neuken. Hostia, zer da hau lagunok. Nola da posible Sekiro jartzea? Aldatu ez dut ba? Zone ez dioteman emategunez. Dios. Arra bain jartzen? Oin Signalis ez? Ja, uste aldatu etela. Kaben zotz, beti baduzu horrekin. Listo, ondo azkarrin dugu bintzat. Ba, eske, dana ondo jarri edo, baina ez dioteman zone, ez dut ikusi, hor sakatu behartzala. Betiko kontuk, baina martxan dago asuntoa, eta ez da gutxi lagunok. Hola ez. Hola, bai. Bueno, hola, barku handi bat manejatzen bezala sentitzen naiz, ordenagoren. Konsolan askoz simplegoa da, aukera gutxi dauzke, baina pin-pan, bi botoi daurrea. Eta hemen variante pila gaude, hemen dauzket bi pantalla, fokua, hainbat histori, txata, izena, bufa. Baina pres gaude azteko, pixka lasaitu merdet. Martxan jartzea bea ez da erreza izan. Lasai, gaizke jolasten baduzu, igu ordena gailoatik dela, hoi da. Gaizke jolasten zitalkon kulpa da, hori bakizu ez? Edo itzultzaileana, baita, ez baitu ulertzen daola galtze bali manaiz puzletan, no? Zango, itzulpena gaizki dago eta holako gauzak. Bueno, atuan naza, tazio. Eta ez gaitezen. Signalisen ulertzea zaila izaten da. Ikusiko dut zemuzko ulertzailea nahi zen. Eta az gaitezen lagunok, az gaitezen. Hasi, ezarpenak ez? Piskat entretenituko gea, ezarpenakin. Atzea indet, sakatu edo zein tekla. Ez dakit zein botoi dan, hau da, isa edo borobila dan aurre egiteko, nahiz eta Xboxeko mandoa duketen A, B, X, Y, hori ez dut inoiz. Tasio, zimino hiltzailea. Haupa norbait, ongi etorri. Ze pasatzean mandon asuntokin? Erakutsoko izuet hemen. Mendauket. Isa Boscheko mandoa eta X, Y, A, B. Sistema hori ze? Ez dira zedukatuko sistema hori eskasa dala, ez? Ni Sony erra naiz, beti ohituta PlayStationakin da X-a borobila, irukia eta bar.
eta hola komandotanen izan teatzen, switchekin beti hola, gaina alrebez dare, zer esatea zuen, quick time eventsetan ez alduzu erazoik izaten. Bueno, hizkuntza euskara, hori ondo dago, eta xaguarekin ez dakize, ez dakiz zertako sartu nahi zen hemen, epa, ostia, japonez ez edo txineraz jarriet, edo korearraz ez ditut ondo distingitzen, baina lasai, jode, ze elegantea menua behare, Ze elegantea menua behare. Volumen aldetik momentu zondu joa gauza, ez? Joku entzutezu eta nire baiala. Norbait Paris Sensei, justu hemen sartu horretik ikusi dut Zimino bikoitza hiltzailea baita. Gora zeu ilargi, az gaitezen lagunok, pres nago. Ezarpenak ikusi dut, bisualki marabila bada nire ustez. Ikusieten gutxikin antzematea pixel art ikaragarri elegantea daukela. Bueno. Az gaitezen. Hola, beitu! Hortaz zen nintzen kontrol, detalle hortaz. Gustezu hau? Jak, begie moitu iteala. Ze dotore hasi gean. Bueno, guazen! Ostia, gauza gartezun, kernel daulako histori jarritu, Esnatu. Nortzaitugu. Androide muko bat? Akaso? Bagoaz gure OE cyberpunketik atera gea, horre ongea beratzen, emateunez, eta bitu kontrola oso elegantea. Kontrola oso elegantea. Pentsatzen un kontrol tanke klasikoa zala, Resident Evil eta klasikotakoa, baina ez. Hain naiz bakarrik ezkerreko joystick-akin eta jabeak giratze bola. Pentsatzen hon izango zala bakizue kontrol tanke hori nola izatean pixka baldarra, gaur egun nolako bat itea. Hondik ane guzti eta ateatzea dituela, hola, beldurrezko joku indi batzuk eta tanke kontrolakin nik uste existitzea gala hoendik. Baina hau hau finagoa. Kuriosoa, ez da? Perspektiba isometriko xamarra bezala, ez dakit isometrikoa deitu dakioken honi, eta pixel art ikaragarria, eta aurretik ja pentsatzen hon bezala, Resident Evil estiloko zerbait daukego aurren, ez da? Hori da nire lehenengo impresioa. Gure begiak dira zuri begira. Ezarpenetan dago. Hobe tanke kontrola baino, ezta? Tanke kontrola jartzeko aukera. Ez dauka probatuta baina itzuli nuen, zer zen jakin gabe. Ados. Ez, tanke kontrola eskasa da, hau asko zobea da nik uste. Gero ikusi merko apuntatzeakon, edo, apuntatze balin ba, suposatu ditut pistola mato zozeon goala, baina ez dakit. Bale, R2-akin azeleratu ditu pixkat, eta, momentuz mugikortasun tutoriala egin dugu, eta aurrera jongo gea, hor frenten daukeun ate hortatik. Bueno. Tanke kontrolak asko atsegin ditut, jokoa horretarako prestatuta badago. Iepe, ez dañu... Beno, ondo zoaz, oraingoz ez zara hil. Ondo hasi naiz. Guazen. Bueno, guazen aurrea. Opa, ez dañu... Zer deu... Lehenko ikusi non zitalko jokatzen izala joku baten estainu mod edolako zerbait, estainu itzulpen bat akaso? Edo mod bat edo zertzan. No entry. Sarraila akastuna, ate hau ezin da ireki. Eskilaratan gora beraz? Oiek eskilaratzu zean ez? Bai. Ambientazio ederra. Outer Wilds egi da, ze joku eharra, Eta ze, ez zaino gitzulpen egin du? Bueno. Berriz jokatu gorkatu euskara ez ordu, nahi asko gustatzen joku hori. Switchen jokatu non. Ez, Switchen ez, PlayStationen. Baiz, PlayStation lauan jokatu non, eta joko onenetako bat, Bueno, zer dau, noa joan behar dau. Hemen zer dau, sarraila akastuna.
Ate hau ezin da ireki. Hau, bai. Baina atzeko gela hori ote ikusi nahi nun. Enun uste irekiko zanik. Hemen, ara, hemen dike bai. Bidea dago. Nondik joan? Ez da, ez zalantza hori dukitzen. Nondik hasi? Nei pelota intzitzaian. Ez dut pazientzia. Inspect. Penrose 512. Zer da hau lagunok? Egoera. Penrose 512. Esplorazio. Nervioso no. A ver. Irakurreko aldeu lasai. Venga. Esplorazio ontziaren egoera monitorea. Egoera. Sistemaren hutsegite kritikoa detektatua. Kokalekua planeta ezezagunaren lurrazala. Bueno, ze itzulpen ona? Zein egin du itzulpen hau? Ze ondo? Txostena. Tripulazioaren egoera. A. Jeong. Gestalt pilotua. Gestalt pilotua eta psikologoa. Bizi zantzurik ez. Laster 512. Replika unitatea. Aktibo. Kantina. Vale. Suposatzet A. Jeong pilotu giza espezieko pilotu badala eta Laster hori replikante muko bat, ez? Lurreratze gogorrak sistema kritikoak kaltetu ditu. Abisua, lurrazaleko temperatura larriki basua. Erabili babes jantziak A-ba bitartean. Bueno. Hop! Ostia. Iruki eman diot eta hemen menu edo olako zer da sartu naiz. Mapatxoa, hemen. Mapa mugitu bai ez. Atzera, egin dezagun atzera. Ara. Hori irakurri dut. Joku jator. Lasa, hitz batzuk zer esan nahi duten gero ikasiko duzu. Bai, gestalt gizakia da. Teklaua, mando batekin teklaua sakatu nahi naiz. Zitalko sartzalin ba bronka eukiko du. Hartu zinta. Ados. Jak. Ze ondo zuzeneko hau, ataskatzea alimana naiz laguntza izango dut, Ibai Osena, eta beste norbaiten are bai akaso. Ze ondo. Losterraren ezaugarriak. Konponketa modulu logikoa. Baina ez duzu hartu zinta, ez aldet hartu. Dudio. Baina jongo naiz bila. Gure nazio handia zerbitzatzeko Penrose programako esplorazio ontzietan teknikari gisa nabigatzen duten LSTR motako replikak, zu bezala, konponketa modulu logiko espezialitazu batekin ekipaturik daude. Bizkor eta errazki konpon, dezaketelarik beren burua eta misiorako ekipamendu garrantzitsua. Ados. Gure nazio handia, Vale, replikante batzuk diala iruditzen zaitez, replika hauek. Replikante humanoide batzuk, ezta? Koldo Michelena laren funtzioetara sarbidea. Koldo Michelena liburutegiaren funtzioetara sarbidea. Sartu inventario pantailara isa sakatuz. Isa, isa. Alegia karratua, mandontan. AB isatai ikasi berretutela garbi usta naizet. Hautatu konpondu beharreko objetua, hau erabiliz. Sakatu A komanduen menua irekitzeko. Bueno, hau dana burun hartu behar dut, A ber. Sakatu A komanduen menua irekitzeko. Hautatu kombina, aukera kombinatzen moduan sartzeko. Bueno, ze ikastar bat inberdeteo. Kombinatzen moduan zaudelarik, hautatu konpontzeko bigarren objektua. Sakatu A berriro bi objektua kombinatzeko. Replika gorputzaren kaltea konpontzeko hautatu konponketarako objektu egokia eta aukeratu erabili komandoen menuan. Vale. Espero geroko goratzea hontaz.
Batzuetan lagungarri izan daiteke objektu bati alde guztietatik ondo begiratzea. Hautatu aztertu aukera komanduen menuan, aztertzen moduan sartzeko. Aztertzen moduan zaudelarik, erabili fletxak objektua biratu eta alde guztietatik begiratzeko. Vale, ados. Apuntek hartu berko txuzu. Lasai, gauza logikoak dira, baina denerako dago eskuliburu bat. Signaliz, berdin 1000 eskuliburu, baina orain hartu zinta, bai. Ja zuten euken, Nolatan ez hartu balen, ostia, igual atzea eman dioto. Zinta itxasgarria hartu, ez, bai. Zinta itxasgarria hartu duzu, tasio. Eskerrik asko. Bueno, mozen eutanao. Kriston plazerra emateite, euskaraz irakurtzek eta, ze ondo. Ea ba, noragoaz. Hemendik bidea dago. Txone, bideanak ikusi nahi dut. Lau aldeta duket bidea, bainaz. Ostia. Nervioso jartzen izan beste aukerakin, Vale. Eskubitako no entry, eskerrak. Venga, uneare, guazen. Gestalt ofizialaren lotarako litera. Ui? Ze litera kuriosoa, ez? Zer ondo ulertzen perspektiba, ontsi hortan. Bale. Ba, izanen literan oea bea lurra bezala ikusten nik, lehiotxo bezala ikusten nuen ez. Claro, oea da, irikitzeu, bastante guapo dago, Nahi, oe cyberpunkak asko guzti dezkit. Zer da hau, lagunok? Egunerokoaren horri loitua. Zer jartzen du? 37 zikloa. Kriotik esnatu naiz. Kantina utxean. Buruari bueltak ematen ari naiz. Elster pilotu kabinatik begira. Oroitzapenetan galdua balego bezala. Batzuetan iruditzen zait. Hau dela etxea. Lako zerbait. Poeta da gure Gestalt gaztea. Ados. Bueno. Oso elegante irutzen mugitzea, mugimendu asko gustazait personajeana, hori oso importantea. Eta asko gustazait, ez da gindola esan, sensibilidadea bezala duke, mandoakiko, eta, erra. Bueno, txaten mugimendu hundi dago. Hau, mantxo jogoa, Nola da, pause. Pause. Baina, ez dukot pausuen beharrik momentuz. Ibaios, feature request egin dezaket. Hollow Knighten instalatzaileak direktorio desegokian saiatzen zen itzulpena kokatzen. Ondo egongo legoke custom direktorioa hautatzeko aukera. Nila honekin pozik nago, zinta hartzea lortu dut. Baina zertarako ematen dizute hartzeko edo ez aukera, dena poltsikora, da. Ibaiosen erantzuna norbaiten zalantzari. Bai, informazio gehiago behar dut, berez, Steamek konfigurazioan begiratuta bilatzen du karpeta. Norbait, igual idatzi telegrametik. Gero ikusiko duzu hori nazioaren kontrako materialismoa dela. Vale, historiko gauzak. Nik neuke enun lortu itzulpena lortzea, Zitalko sartu zitzaian eni desketik, eta teknikari bikain horrek ondo jarri zen. Bueno, nien naiz bate abila, historia hautan. Hauen dau, horri loitu irakurri dau. Epa! Vale, nun gaude, lagunok, nun gaude. Epa. Eta hoain, hemen ate bat eo bi daude, bat, ezta? Hor hueko dola eritzen ez. Lehengo gelara bultatzea, hemen beste ate bat, bueno. Zer da hau? Penrose. Aufklärungsraumfahrzeug Penrose. Penrose mota kontzietarako eremu operazioaren eskuliburua. Venga eskuliburua! Venga beste eskuliburu bat.
Eusan herriaren ontzidiko Penrose motako ontziak, Eusan herriaren ontzidia, musika talde bat ingot izen horrekin, Eusan herriaren ontzidia. Bale, ontzidiko Penrose motako ontziak, espazio arakatzeko kostu baxuko ontziak dira. Gure nazio handiaren hazkunde etengabeari eusteko helburuz, bizitzeko moduko planeta eta ilargiak edo baliabide naturaletan aberatsak direnak bilatzeko eguzki sistemaren mugetatik haratago edatuak. Kostu baxukok, ontzi merkek. Goazen espazioa esploratzea eta kolonizatzea, baina merke. Penrose ontzi guztiak ez talde esplorazio ofizial batek pilotaturi daude. Laguntzailetzat lurralde ikuskatzaile, ontzi teknikari, replika bat dutelarik. Vale, LSTR bat, LSTR bat. Gestalt replika kooperaziorako Gestalt replika kooperaziorako bikote sistema honen arrakasta lehenago ere kontaezina ala espazio operazioetan frogatu da. Elkarren arteko kontrolak eta laguntzak norberaren gaitasun optimoetan lan egitea ahalbidetzen die bai gestalt ofizialari, bai replika teknikariari. Masa orbitalaren gidari batek ontzia eguzki sistemaren ertzerantz katapultatu ondoren pilotuak hegaldiaren ibilbidea pilotuen kabinatik egokitu dezake. Replika ontziaren mantentze mekanikoaz arduratzen den bitartean. Bale. Earki. Eusan da gure nazio handia. Aintza Eusan. Eusan herriaren ontzidia. Ostia, hemen eskerreta bidea dago. No, entzai eskerrak. Hortik jungeaia, aurreagoaz. Badeu eskuliburua, Bueno, hemen gauza serio jartzen hasi da. Hemen beste kubezalako beste replika kozkor bat izango dugu. Ze nik uste gure protagonista replika badala. Replikante bat. Zer da hau launok. Notfall Freigabe. Zein sakatuko dugu. 9, 4, 3. Epa, nahi gabe mendio torri. Zer danak? Zer da asunto hau launok? Notfall Freigabe. Hau puzzle bada, Hemen bromak bukatu dira. Epa! Rider from Zitalco is riding a party with one. Party of one, Zitalco. Kaixo! Zitalco, ekaitza. Zemuzate. Ostia, non ezautzen txata formatu enten Rider from Zitalco ekaitza. Tazio supetio bueno. Zelan joan ze kontzertua? Ondo. Bergako gaztetxen jogen duen, hegazkin taldeakin, pasadan ostiralen, eta ondo juntzan. Kriston partia bategaz. Danak irakurri baitut. Hau Zitalco Party of Bat, ni naiz. Ekaitza, naiz, enteatu Zitalkore zuzenen zeola. Ez dut ikusi. Erantzuna ezpadakizu, bilatu beharko tasio. Tio, bueno ez, andobo galanta. Ta haupa, ekaitza. Iepa, sexy, ekaitzata Zitalko, Zitalko, gaur San Ibaios eguna da, baina San Zitale bai, ze beak Zitalkok lagundu zean hau hemen euskaraz jartzen, Ibaiosen itzulpena ezartzen, nire estimari, beraz eskarrik asko bioi, gabon dan hori, eta hau noski ez dakit nola dan, bilatu merkoet, hor non bait, joku hau Ikear ja esatizet, dagoeneko, Ikearezko joku hau keu eskuarten, eta hori, kombinazio guztik probatzeko orain beste ez zia, ez? Piztuta hau itzalita, ez dut hori ingo, baina badia. Momentu zola utziko dugu. Aigala, hostia, botoiak ez dakizkituen duen dik. Sudupelineusen indarra. Dios!
Sudupe Linux momentuz oso ondo dabil, ez du arazoik eman. Gaurko zuzenek hontan, lehenengo proba fuertea, Sudupe Linux antzat, Steamen joku bat, gaurrengo joku bat, nahiz eta pixel art izan. Eta bitarten OBS eta stream eta dana batea, eta momentuz sasoiko Sudupe Linux gaztea. Horren bila, joan behar dugu. Historia honen bila, zer urkitza dugun, horrein gurun. Mapa aztertu ezagun, pixka situatu behar dut. Oaingoz leku hauetan egon naiz, hori garbi dago, eta pixu bat bera gore bai, goiko galeria, goiko plataforma, Penrose 512. Uztet, goiko plataforman nagoen edo goiko galerian nago, ez? Bueno, pixuk daude. Aldatu Solairuz. Aldatu Solairuz, LBRB. Beko galeria, beko plataforma, bale, goiko galeria, goiko plataforma goza beha da. Hemen egon geha, maintenance, eta hemen bai. Eta guain hor erdia jongo geha, eta bekalde hortan zer daun. Bosteun da amabi ez da izango, ez da? Ez. Ibai osok esan du, ez. Bermeoko etxea bezala laster zutan. Urdinez bisitagoak, gorriz no entry, grisez bisitatu gabeak. Ados. Guazen aurrea. Eta... hemen egon naiz, baina ez da esploratu, sartu arte nahi dut. Nervioso jarri naiz. Hemen bide bat, hemen bestea, itxita, eta hemen bestea. Hau no entry. Sarraila akastuna, ate hau ezin da ireki. Eta hemen zer dugu hemen. Epa, perspektiba aldaketa. Guazen signaliz. Itzulpen txirriporroa. Itzulpen bikaina momentuz, Hola. Achtung. Ze? Hola, bueno. Zer da, hola, honok? Aba jainski bat dago ganberan. Neretzako da, ezta? Ados, eta baina hemen gaude, eta hau nahi dendik, manejatu hori. Penrose, 512. Locked, insert key card. Aire ganberako giltza behar du. Ez daukadan giltza bat, noski. Irekin beharko zu hartzeko. Penrose 512. Hemen zerto. Atzegi jo naiz hor. Bueno, perspektiba aldaketa gozagarria benetan. Oain dana lehenengo pertsonan izatea nahiko nuke. Janskia ganberatik hartu dute. Vale, ados. Bueno, momentuz kodigo, txartel eta historia asko eta ez daukego zer. Dena irabazteko dugu. Janski. Lasai, orengoz, horrezin duzu ezer egin. Ados. Venga, handik etorri geha, hau no entry, eta guazen horrea. Bueno. Momentuz, hartzeo tankera, momentuz Resident Evil bat baina goio, gogorarazte ditena da aventura grafiko bat, ez? Aventura grafiko itako bat, hola click and point estiloko zianak. Hoien rolloa gehiago hartzea jote, nahiz da ez den holako exactamente, baina.
Jantzia ez alda eba. Divertitzeko gogoan eukan hori itzuli nuenean. Nik jantzi esaten dut. Bai, jantzia, jantzkia. Jantzia ez alda eba. Oiztatu lertu. Baina, venga. Venga. Ostia, pilotatzeko aukera ez dugu izango, ez? Hori ja eromena litzake, Konpondutakon. Kolore galdutako argazki bat dago LEDAM kontroletan trabatua. Ni naiz! Argazki hartu? Ez, bai, noski. Argazki hartu duzu. Nire argazki bada, Lurreratzean eta atrakatzean laguntzeko monitorea, ez dit ezertarako balio. Lurrean bainako. Hau zer da. Ababorreko kontrol panela. Sistemaren hutsegite kritikoa egonda lurreratze gogorraren ondorioz. Ababorra. Hemen ze. Ontziaren kontrol panela. Bertan bistaratzen diren datuen arabera, ez dago berriro aireratzeko inolako aukerarik. Ez da bate. Ados, hau berdain ez dago. Epa. Pantalla, epa. Bale, hemen dana besteko kontuik ez dago ez, gertu jarri naizela bakarrik. Bueno. Haure gertu datu lehik eberdunez. Eta haure izorrauta, noski. Istriborreko kontrol planela. Dana izorrauta dago, dana. Ez da, ez egiterik, hau izorrauta dago, eta bueno, hemen gehatzea eta sufritzea tokatzen zaigu. Gutxi gehiago hemen. Momentuz. Zer diozu, Ibaios el juguetón. Extravehicular ez dakit zer. Suposatzen dut, signalizen E batik evoluzionatu dutela. Behi dago argazkia E atzetik ikusi daiteken. Ahal... Ahal... Ez dut ikusten hor, ez da jarri honi jargek. Bueno, igual da zizien den moitu, Joseus. Bost pusterri. Beiratu ingot, hemen daude objetuak. Hau pailargi 105 pusterri. Erabili kombinatu aztertu. Aztertu mesedez. Hori ni naiz. Okarez bana bentsat, baina hilez zuri dauke. Nik ala neuken? Bentu dauket. Ni horrezkerretan no hilo beltzaken, bueno, berdin da. Antzeko bat akaso. Cryo. Hor dugu panela. 1, 3, 5, 8 behatzi. 1, 3, 5, 8 behatzi. Hori Ariane Jeong da. Ze listo ailargi. Zein da Ariane Jeong? A.Jeong. Vale. Ta gu ez zotegea bere replika izango. Hori, esan dizu. Bai, oina repodet. Venga. Ariane Jeong. Oso izen polita Ariane Jeong, Hemen zan bai. Ea nire memorien nola da bilen, Jak!
Txak, txak, txak. Kaixo, Ariane Jeong. Hemen altzaude? Ez. Zer dago hor? Ze hostia dago hor? Ze hostia dago hor? Zer da hori, arraiburu bat edo? Bizatitan erdibituriko giltza bat dago kapsula kriogenikoaren barruan. Hartu nahi duzu? Bueno... Aire ganberako giltza hartu? Bai! Ta konpondu imerko et, lehen horren esplikazio bate onda. Ara, ze. Nik gaur oso izen polit bat izan dut klasean. Mark Down. Ostia. Ona, benetakoa? Haha. Beste kontestu batean agertu da eta izen polita zela esan dut. Izan zela esan dut. Bai, beti bai. Doministiko inberdatu, doministiko ez, muki kendu. Kendu mikroa. Inventario alda goiko lerro horiek. Ez da ulertzen zure galdera, ez da nio? Vale, hau ekintza menua. Kombinatu. Kombinatu aireganberako giltza eta ez bea bere baitan kombinatu konpondu inedet. Erabili. Kombinatu baztertu. Bueno, konpondu, inain nun konpondu. Baina, hori albalin bat eskurtuko horrego. Ibaios eus, baina hau benetakoa da. Wikipedia, Wiki Dick Hart. Eskuliburua irakurri duzu, ze ikasle txarra. Egi da, irakurriot, baina aztu dintzait, hostia, aztu. Hau altzan. Hau etzan, beste azan. Eskuliburu, nuntzaude. No homo, hasi algea baina. Argi dago hori dela behar dugun txartela traje hartzeko. Txartela hartzerakoan lerroak daude gainean. Bale, hartzako momentuntzan ez, oan jazin da... Oain ez baizik eta hartu etenen, ala? Zinta, Tasio, zinta! Hainbeste insistitu dut eta, ostia, zintal. Zinta gizut, ezin izango zeitu dala, aztu inoiz. Buah, doble maulerra zaldoa, ala? Ekaitzan doble maulerkeria. Kombinatu honekin. Gozo. Eskerrik asko, Ibaios. Eskerrik asko. Ia zenba kostoko etzean bestela hori lortzea. Triple mauler. Apañau. Hoxe nola konpontzea guza gola, xe. Zelogin lotu eta segi. Bueno. Hau egina zagok. Giltza erabili, bai. Airean berako giltza erabili duzu. Oso aventura grafiko mekanikak momentuz, ezta? Traje berria. Tutoriala bukatuta. Jak! Detailatxoa banda libre utzi duela zintarekin. Orain hasten da jokoa. Az gaitezen! Musika klasikoa. Sekiro ez eta maitu hendik. Gero kontatuko izut.
Elur ekaitza. Ze? Manejatzen egin ezea? Zer da hau? Jaun Andreok, zer da hau? Lurrazalera atera gara. Igual ja zerbait iten hasi horko nuke, ezta? Be, jo aurrea bere kaxa. Edo? Ez geldi, no? Ez da ikusten. Honek jaurni emate guain, baina lurretan. Ostia. Zer da hau? Bueno, bituz eskilara. Ufa, leku makabroa benetan, ez zer dago, odola? Kontuz, Broma gutxi, Ikusen egin eskilara zoro itatik nola jaizte zen. Ostia, asuntoa serio jartzen nahi da, Zidak hori erantzunez, Sekiro ez eta maitxu, ez. Hone joko Indigen sarixe irabazi zauen. Beldurrezkoena uste dut. Ez nekin saritua izan zela. Sekirokin deskantxo bat hartu, egin ditut 10 bideo, 10 gutxurara jokun erdi hola pasaudet, eta esan dut, ja signalizen garaia iritsi da, eta etorkizunen hartuko dut, ja nahiko tamaina hartzen hasi eta neon pixkat, baina esan dut, deskantzotxo bat hartuko dut, ze joku oso doilorra da, eta venga, gozen aurrea. Eta holako zerbait gozagarria benetan, euskeraz gaina. Lurraren sakontasunerantz daraman zulo bitxi bat dago. Sakonean argia hul baten distira ikusten da. Zulora lau oinetan sartu, bai. Zer du deu? Marraketa hogei. Zeinek irabazizion arte oberenean ez dakit. Lauankatan zitelkoren favoritoa. Guazen aurrea. Bai, arte aldetik hau harrigarria da, Bueno, liburua. Teo Parkean. Itxura zarreko liburuki bat dago mai gainean. Deikari zaidala sentitzen dut. Erregea horiz hartu. Bai. Guretzat. Osea, soinu eta dan aldatu indagoain, Beldurgarriko jartzen nahi da kontua. Mezua bidaltzeko prestatzen. Zer da hau. Achtung. Iru behatzi lau sortzi sei. Ostia, hori burun hartu behar da, Iru behatzi lau sortzi sei. Irurogei ondo irurita mar. Apunta emerat. Ez dago papelik eskura, mikam dios. Mesedez, apunta norbaitek. Zulo handiak zulatu dira sekretuan. Lurreko poroak nahikoa omen zirenean. Zer da hau, jaun Andreok, zer da hau? Eta gauza batzuek oinez ikasi dute arrastaka ibili beharko liratekeenean. Txantxak amaitu dira, jaun Andreok. Gogoratu gure promesa. Bueno, zer da hau? Esnatu. Fotograma hori? Azoldean oala neska bat eta oize hostia zan.
Bueno, txantxak amaitu dira jaun Andreok. Esnatu ordu hontan? Popako uliek altxetuta eider agertu betikulez. Aitxetu eta eider agertu betikulez. Blue Screen of Death. Interesa piztu zait bapatean. Esalebok Lovecraft dira. Bueno. Kontu serioa, Kontu serioa, bihar jarraitu behar dut. Bihar zara ez dazkena. Bihar jarraitu behar dut. Ispilua bitu. Bueno. Ze pasau da, ze tego dago baina hemen. Lagunok. Bale, horra apuntatu indizkezue zenbakik eta apuntatzen joa papel bat hartuta. Amendok eta agenda. Bueno. Bueno, bide batez, Eider Gorori Gabon, eta Dek ere bai. Zemuz geha, Dek, aspaldiko. Ze esatea zu, Ostia, apunta bertut zenbakik, ze... Karo, zitalko jarrizkitu hor da, ez dakit. Ara berri zenbakik. Ez dakit zitalko harra jotzeko kapaz da, olako situazio baten, A ber. 3, 9, 4, 8, 6... Bueno. Hard Day. Ondo, mila esker. Hard Deck. A ber, lasa izan bakiekin. Bai, pixkat pasau nahi zebala apuntatzen baina. Adarra jotzeko makina beti prest. Ibaioz, utzi oso apuntatzen txo. Beti mutile aplikatua da. Enpolloia. Spoiler. Abarkatu. Bueno, venga. Ibaioz da, egoera tipikoa lagun batek beste laguma jokatzen ikusi eta ja beha jokatu dunen, Zola, hostia, berzeite hon da, ez hortik ez joan da, Bide luze egin dut bera bilatzeko. Orain ez dago atzera bueltarik. Bueno, baina, a ber, enaiz ondo enteatu nolatan bapatenen azaldu gehan, Ez dakit flashback bat da, ez du maten, Gure komandantean bila guaz, komungela kaimat ondatze egoeratan. Kusidadea galanta hemen. Joder. Mapak zer dio gain, bathroom besteik ez. Komuna. Sieprinski Aeon instalazioa. Kontrolatu nahian nabil. Beti ez dela komuna kondaturik. Beti zikina. Sieprinski. Sarraila akastuna, ateago ezin da ireki. Sieprinski. Ongi etorri S23 Sierpinskira. Bueno, putako mioka ondan hori. Tapopako uliek endu, zitalko berdin. Ondo pasa, uliekaz, eta ondo loin, horren artea. Sierpinskira, Aeonek, S23 Sierpinski gunera leku aldatu zaitzan hautatua izan zara. Edo hala egitea erabaki duzu. Langen kokatua, eguzki sistemaren ertzean, S23 Sierpinski leku paregabea da hasiera berri baterako. Ados. Gure lanbide eskola
instalazio entzutetsuan gaitasun berri ugari ikasi, ahalko dituzu, zure etorkizuna itxuratu, eta gure nazio zoragarriko herritar produktibo bilakatzeko. Hemen ikasi beharreko guztia ikasiko duzu, meazuloetako erauzketari, mea fintzeari, eta munizio ekoizpenari buruz, dena imperioaren azken indarren aurkako gerran lagundu ahal izateko. Bole. Eta jakina, ikaskuntza ez da teorian soilik oinarritzen. Gaitasun berriak lanean praktikatuz zure irabaziak jasotzeko aukera ematen dizu Aeonek. Zure senide lagun eta lankide hoiez arduraturik, galdetu protektor bati etekinak partekatzeko gure planari buruz. Zure ration marken zati bat zure aukerako onuradinari bidaliko zaio. Laboral kutxa. Zer hartzea zu hor? Sierpinskik oso triangelu politak ditu. Horrek aitza jartzea Wikipediako link bat. Erreferentzia ulertu duen bakarra izango zara. Horrelako mordoa daude. Ekaitzak dena daki. Oro jakilea da. Hemen esan dugu etzeola bideik. Vale. Ostia, hemen gozago gara. Langeko elkargune orbitala, S23, Sierpinski instalazioko zirkulazio estazioa. Ongi etorri Sierpinski instalaziora. Eta Sierpinskik oso triangelo polita ditu, zer da Sierpinski? Programatzen ikasterakoan askotan egiten dira Sierpinskiren triangeloak adibide modura. Fraktalak dira. Bale. Lurrazalera igotzeko igoailoa. Ez dut ara itzultzeko beharrik. Bueno, aprobetxatuz ordenaren gaudela, zeatik ez ikusi ez, ekaitzak bialdigun hori. Zergatik ez ba, lagunok. Sierpinski. Ai, la hostia, eske txateko pantailan azaltza zait. Txapuza. Sierpinski Triangle Strategy. Hostia, inda baina. Vale, triangeluz beteriko triangeluak. Fraktalak beraz. Vale, kurioso. Vale, eta hori sartu du referentzi modura, ez? Gero programatzaileek ikaste alin mazue, gero behieke programatzaileek izango dira, eta holako referentzitxoa edo omenalditxoa, ez? Bueno, zer da, Jon Andreok. Pascal. Me cago en Dios. Hori levantea, Opa, no jongea. Bueno. Vale, nahikoa igualaz. Vale, bain, txatea voltatu behar deu, eta txata hola hartu, eta nahi beste pantailan jarri. Euskat enteatzeko, ze pasatzen nahi dan, eta hemen, hemen, jak, venga, zitazio. Proktala dira. Hor da zure zenbakiak. Egunero zeo zer ikasten. Imaginatu dut, zentzua dauka. Baina hurrengoan, berdin hitz egingo duzu ogiaren fermentazioaren ezaugarrien inguruan edo. Lurrazalaera igotzeko igoailua, ez dut ara itzultzeko beharrik. Bale, lurrazaletik hemen azpira sartu gara, eta gero handiko nea iritsi geha, ez? Gero tarten egon da zinematika hori, eta hor pixkan nahaztu naiz, aber nungo deno flashbacko ze, baina momentu igualen segitza du, eta beste norbaiten bila egea. Ogia Eider Gorroren departamentuan. Kiston ogi gilea, ez, Eider? Ostiralean bagetak egin genituen. Beste egunean kriston bagetak egin zituen. Eharra jarduna. Hemendik etorri naiz, ez zentzurik atzera voltatzeak.
Ados lagun. Giltza txartel badago, arerako lehiatilara itxatxia, ohar batekin. Pertsonal eskasia dela eta eman iritsiraren berri lauze ikasgelan, iparreki aldean. Arerako giltzartu, bai noski. Eta hemen zer dago, hemendik etorri? Ez da naiz hortik etorri ba. Bale, komunen egon. Berez, hemendik etorri omen geha, komunatik atera gen arren, eta baina honeagoaz. Arerako giltza erabili duzu. Aurrea ba. Epa, bitu, kamara nola segitzen hon. Hau zer da, Gasteizko Aldezarra edo? Ostia. Broma gutxi eman, Broma gutxi eguzki sisteman. Itxita dago giltza bat behar du. Hau, irekita dago. Bueno, hor zer dago. Hildako eule unitate bat. Egoera tamalgarrian dago. Zornatuak diruditen bio-osagaiak kanporatu dira bere oskol ondatutik. Zerk eragin ote dio alakorik? Sarrailak astuna. Ai, ate gehitxo, Ate gehitxo. Niko goratzeko gero. Bueno. Susto eman dit. Movida honek. Gorde! Jode, partida gorde, bazan garaia. Daturik ez. Aurrera pena 0 bat fitxatean gorde. Bai. Ostia, susto, mateula gordetzeko zeak. Formulario bat. F-goita zerbitzu eskara imprimakia. Betetze data, 84ko. Osa, 84ko, 21 garen hilabeteko laugarren eguna? Ze broma dago? Eskara bete duen unitatearen protektor ID osoa, estatusa pertsonala, departamentoa, ez dakigu. Eskara prozesatu duen unitatearen protektor ID osoa, arar S2 irurundeiru replika. Me cago en Dios. Ufa. Foko eroi zait, baina hor txintxilik agatua. Kustea da bai. Zerbitzuaren xedea. Mond Antochter segurtasun handiko kutxa gogorra. Zenbakizko teklatua. Kokalekua 4B ikasgela. Eskirapena 4B ikasgelako horman dagoen kutxa gotorraren kodea behin eta berriro lehen eratzen da, kombinazio lehen etxira. Zer zentzu duka kodeak igortzeko irratibidezko sistema guztiak gure kutxa eskuliburuko kodearekin ireki badaiteke? Hostia. Hori... Protektor ID osoa... Baina, kodea ez du jartzen, ez? Aurrera, gero ulertuko duzu. Ados. Bueno, txata izteo kasoiken azken aldien. Ea kata bat egiteko aukera dugun, ilargi? Bai! Gasteizen ambiente ona dago. Noski, desiatzen nahi dergorro. Jo, Silent Hill 2 bezala. Begiak errebearrak gorde alizateko. Datak ez dira gureak. Omenaldi asko egin dizkiote Silent Hilli. Aurrera, gero ulertuko duzu. Hasieran astuntxo izan daiteke imprimakieta eskuliburuekin. Ados. Eskerrak Ibaioz gidaliburua dugun txatean. Epa. Haure baduzoze. Memoranduma, kutxa gotorren kodeak. Ole, hau gorde berra dago, Jakin dut gutxienez, langile batek ezagutzen duela protektorren hormetako kutxa gotorrentzako kodeak igortzeko erabiltzen diren maiztasunak. Maiztasunak, Filtrazio honi lotutako edozein langile galdekatua izango da erruduna aurkitu arte. Besterik iragarri artean langileek debekatuta izango dute irratiaren erabilera. Adler.
Bale. Hau horri berdina zen bai. Bale, mobide onda horren gilekin eta irratiakin da kode horiekin. Aftergiztunungen Führen! Guztia registratu. Diseinatu protokoloak denerako. Gogoratu zerbait ez baduzu idatziz gorde, ez da inoiz gertatu. Eskuratu dagokion inprimakia administrazioan, eta gorde fitxategiak sarritan. Ondo. Oso ondo goaz, bale, haukusi dugu. Aurrea. Hemen zer do? Hau zan, bai. Eta aurrea. Ze aurrea, hemendik etorri gea. Maiztasuna frekuentzia, bai, hori harrapa dut, bai. Hau da, modu bat esateko, gorde partida edo hilko zara. Maiztasunak ez dakit zuzena den. Bueno, alde batetik sinonimok dira, baina irrati frekuentzik asotan frekuentzia erabiltzea, ez? Igual ez da zuzena. Laufen in den gangen berboten. Ez korrika egin pasabideetan. Bizilagunekin errespetuz jokatu. Korrika egiten baduzu guztiek entzongo zaituzte. Artaburua. Vale, kutsa gogorra. Ez da basmatu. Probatu garrazion, bazpare. Bai, sinonimoak dira uinentzako. Eluiar Dixit. Bai, baina karrera osoan ez dut maiztasuna entzun frekuentziarako. Baina batzutan bi pi F esateko erabiltzen da maiztasuna eta F frekuentzia. Ui, hor galdu naiz. Lul, saskibalol jokalaria. Oso diegetikoa tutoriala. Guk frekuentzia angularra esateko maiztasuna erabiltzen genuen. Hor zoze dago? Zoze dago, baina ez dituzten pasatzen, edo eta gizar dan. Boskeo, Hori da pantailatik atera zarela, dos. Niren hasten nintzen gezi horrekin. Jo, kristona da hemen gidakin jokatzea, Poh. Ezin duzu ezer egin horrekin. Ados. Kristona hola eukitzea, jakinda Ibai Usor da hola, nila lasaiago nabil. Sarrailak astuna. Ateago ezin da ireki. Ufa, kontuz. Elster unitate bat? Star. Hau ez alda Ariane Young edo. Hemendik alde egin beharko zenuke. Instalazio galdua dago. Itzultaitez berandu izan baino lehen. Emakume honen bila nabil. Ikusi duzu? Ez dut ezagutzen, baina baliteke langileetako bat izatea. Bagoen nondik atera du zea hori? Nondik atera du argazki hori? Nondik ez du ikusi baina arte, ez? Zea, argazki hori, desberdina zen lehen ikusi dauna? Epa. Gezat langile guztiak instalazioaren azpiko mehatzera bidali zituzten. Oraindik bizirik badago.
ziurrenik han behean da. Meazulora iristeko igogailua dago solairu bat berago, baina administratzaile giltza beharko duzu. Badut dagoeneko. Uste, mintzat. Ostia. Ufa. Tentsioa, armailetan. Hala, ate hori izan da ireki. Poza hartzet, ate bat ireki zindanen. Protektor giltza hartu, bai. Zerrailak astuna, ate hau izan da ireki. Eta hemen itxita dago, ikasgelako giltza behar du. Eta ez dauket ikasgelako giltza? Ze giltza dauzketa behar? Protektor giltza. Argazkia. Alina Seo. Ostia, Alina Seo onbila igea. Bole. Bueno, ia txatak zer dion. Ariane Old, Grande, ondo zabiltza tasio. Eta ez aldi axola zer demortere gertatu den? Aha, Alina Seo, ez Ariane Jong. Zer gertatzen ari da hemen? Oinarteko Ariane Jeong zan ez, edo Ibai Osek hori izan du. Eta bain, Alina Seo. Azter dezagun argazki hau. Ostia, nola maitze hau. Dios. Joder, ez dut asmatzen, Zer jartza hor? Jo, aztertu, baina pixkat handitu. Bueno, berdin da. Galdera gehiagi, erantzun gutxi. Eta hile zuria zeukan. Noiz betu ulertuko duzu. Egia da, hile zuria zeukan. Ulertuko dugunen baten. Hala, berdeuna da, ze giltza berdeu. Ikasgelako giltza. Bueno, eta honek ze kontatzeu. Konpontzea adabakiak nire odoljarioa eteten duen bezain laster alde egingo dut hemendik. Zuk ere hemendik atera behartzen nuke. Ez dakit norden emakume hori, baina seguru honik honezkero hilda egongo da. Hala ere joan nahi baduzu sorte hon. Eta hau da, Star. Ui, atzamarren markak argazkian detalle ona. Ostia, naiz konturau. Joder. Ez que aztertu, ezin alda onditu. Ezin da, ez? Falta motatzeta ondigo ikustea. Baina bai, hor daude atzamarkak, hori detalle ona hori ikustea, norbait? Jak. Izan daiteke mapan aula jartzea ikasgela jarri beharrean? Ez, bueltak eman bakarrik. Izan daiteke mapan aula jartzea ikasgela aula korridor inglesez daude gauza batzuk, ez? Bueno, aula, inglesez aula da. Mapa ezin da itzuli. Hasieran itzultzen hasi nintzen, itzulita azaltzen zen, baina eguneraketa batean kendu zuten. Alba batean azaltzen da itzulpena. Ez dela itzulpen batzuk ziren sartuko mapan, eta garatzaile erabaki hori hartuko zuten. Bados, ikasgelako giltza falta dugu, eta ero esan digu
solairu bat berago ez da hola. Igogailu bat eta hortik jongo gela ez dakit no, baina beste giltza bat behartzen, administrazio giltza holako zerbait. Vale, gordin bat. Ostia, hoi sustua. Jakindare, Bai. Giltzari arkitu behar deula honok. Araña. Txon, bi... Ostia. Bi zedar, Honek biate dauzke. Ez nahiz ondo situatu hendik, Oain hemen gare, eta hor... esploratzeko falta ez zaigu hendik. Vale. Ez gaur pixka orientazio galdu edan. Zerra jakastuna. Txon, zer da. Eta laizter bukatzen, behan dudala launok, amaikak amar gutxi. Beheruntz ez du bidia? Ez dakit, baina hau berria da. Osea, han betik etorri ingehalen, baina bero berrizkongo gara bai. Hau berria da. Forma gutxi, Ikasgela bat, edo liburutegia, edo... Iztegia. Replika. Izena. Replikat, kopia errepika hitzetik arkaikoa laburtua. Pertsona biomekanikoa. Gestalt baten erreprodukzio sintetikoa. Endoeskeleto artifizial batean txertatutako kultibo biologikoa. Exoeskeleto babesgarrian bildua. Gauza bat konprobatu behar dut... Kontuz, kultibo biologiko badala, Blade Runnerreko replikante kontzeptuan antzekoa litzake. Gestalt izena, gestaltak. Urgestalt hitzetik laburtua. Replika bat ez den pertsona. Oso ondo. Kultibo akatsa. Kultibo jartzezun bi oken. Pasain dat. Bai, kultibo. Joka ezina. Norbait. Gestalt psikologia metodo bat da ere bai. Bai, egi da. Lehen arretarako kit soila, ezin dut hemengo ezer erabili, ez baitago replikentzako diseinatua. Ados. Horte izan da pasau. Ez dugu asko atea gela ontatik, Bai, espero nun. Este zerbaiten gotean hemen, oina ez tomaten. Esku gutxik, bagoaz gela ontatik. Informazio pixka bat eta aurrea. Hora ingo zemen ez errez. Vale. Hor... Horrate bat utziet igual.
Akastuna, sarraila hau akastuna. Wall safe? Zer da wall safe? Bai, ostia, haure hor dago, Ez da izango lehen hartu hor zinematikan ikusiun zenbakia, ez? Zenbaki pila atzian. Hasiko hori probatzen. Hori oengoz lasai. Hori zen esaten una tia, baina itxilla do. Horia giltza behar du. Giltza behar du. Epa, horrate gehiago dare, Horrate gehiago dare. Bat falta zaizu begiratzeko. Hasierako gela hortan, ez? Hemen ala. Torra jakastuna. Jeseus. Ostia, horiek zian. Akastunak zian. Zezailean jokoa pasatu ostean beste nore jokatzen ikustea bai, kestan pazientzia behar da hortako, Oso pasait segurua izango litzateke. Bai, fija bate greixak. Horia. Protektor giltza erabili duzu. Epa. Bueno. Broma gutxi hemen, Ostia, ispiluak kurioso dira, Ostia, beldurra, Memoranduma. Terminologia. Honen aginduz, honakoa jakinarazten dut. Gaboko 11 dira eta zuzenekoa amaitzear da. Azkenaldiko gertaeren karietara eta AEOnen interes publikoko medioentzako AGM 87 arauen arabera, ez dakize, hitza une honetan zenbait AEON instalaziotan erabiltzen dena, dagoeneko ez dago onarturik eta ez da gehiago erabili behar. Hitza darabilten instalazioak eta departamentuak berehala berri izendatu behar dira. Hitz tabu bat dago. Kudeaketarako pertsonalak edozein sinadura eta dokumentutatik hitza zirriborratu beharko du AEOnen ordezko terminologia jakinarazi artean. Une honetatik aurrera, hitza elkarrizketa eta gutunetan erabiltzea arau haustetzat hartuko da. Estatuaren aurkako iraina, eta lanaldi bakoitzeko 2 ziklorekin zigortuko. Erraza ez izan arren guztiok egin behar dugu gure esku dagoena. Gogoan izan. Gure hizkuntzak ematen dio forma gure munduari. Mundu perfektuak hizkuntza perfektua behar du. Adler. Ados, eta beste katxarritu hau zer da? Ezerrez. Pistolie. Ireki dura txartela. Bai. Pistola erabilera eskoliburua. L bat sakatuta. R bat edo A tiroa jaurtitzeko. RB sakatuz. Ostia, LT eta RB horiek ez pentsa ondoak izkitenik, Vale, RB, R bat da. Usek Xboxeko mandokin arma birkargatuko da. Gogoratu ez alferrik galdu munizioa, nazioaren balibaidea baita. Helburua lurrean delarik saiatu ostikoz edo makilkadaz akabatzen, munizioa gordez. Bueno. Vale. Epa. Ezkeneko kasoian ezerrez. Joder.
jokoan denbora denean. Ate horiak lortu biltza. Orain bai, you've got license to kill. Gutxienez manualarekin datoz. Ea, estatu batuetan manualarekin datozen. Nola ez, pistolak ere erabilera liburua du. Dena erregistratu beharra dago, eta protokoloak... Protokoloak... Ez dut irakurtzen horre txata ez dut osoik ikusten. Biblia eta pistola, beti prest. T, trigger. B, botoia. Nik beti pentsatu behar dut. Vale. Vale, trigger gatilloa da, atzekoa. Eta ordenadore hortan ordenadore horrekin aditzen, la hostia. Pistola lortu du eta pistola guain ze. Hostia. Ekipatu, ez? Claro. Epa. Vale, oain eskubiko joystikakin apuntatze dugu. Hostia, erra. Vale, gordetzea joango naiz eta gaurkoz hemen utziko dugu. Gaurkoz hemen utziko dugu lagunok. Eharra izan da. Oso eharra. Joan. Gordetzea. Ze, susto matuk... Me caben Dios! Zai zeinan, Ibaios? Zai zeinan, Karo, pentsatu dute pistola lortutakon susto mat izango zala. Hostia. Eta bain pistola desekipatzeko nola? Lurren dagoenean ostikoa. Ja, baina nola hori munizioaz xautzea da. Balak aurreztuta zio ostikoka. Baina nervioso neon. Ez ditu nazioaren baliabideak errespetatzen. Ez duzu horrela luze iraungo. Zenbat bala uzket, hori nu jartzeu? Desekipatu. Bueno, igual desekipatzea pixkat flipa bendut, Estatuaren aurkako iraina. Lau? Joder. Vale, gorde. Gordetzeko, susto hori jaso behar. Bai, gainidatzi. Ai, lagunok. Irten. Zuli menura. Signaliz, euskaraz, hostia. Aupa. Eta bueno, honekin agur esango izan gaurkoz. Eharra izan da. Saio eharra izan da. Hostixelez. Hemen nauzue lagunok. Bueno, agur esateko gara iritsi da. Susto hartuta gero ezin pentsatu. Tiro. Gabe bai, bastante azkar reakzioa dut asmatzeko tiro godatzen da dana, Bastante gustua gatu naiz. Kristona Ibaios. Txalo Ibaiosi. Txalo. Kriston itzulpena, kriston joku aukeraketa. Eta ni mentzat ikaragarri gustua gaitu naiz, eta jarraituko dut hurrengo egunetan, segurasko bihar bertan. Rokerran dirik ezean, bihar bertan saio galanta ingo du. Gogokin gau naiz, ja behan dudalako, eta bukatu nahi izan dut, baina gogokin gau naiz egitzeko. Hasi bestik ez gain. Bueno, poste naiz, kriston ilusioa ikustea. Sexy
Kriston Aibaios txalo, aio euskarazko jokoak bere bizkarrean Atlas bezala. Denak txaloka gure etxeetan. Beno, bintzat pistola lortu duzu. Bai. Eharra. Ba, eskerrik asko Ibaios, eskerrik asko Zital, baitaren instalatzen laguntzeatik. Eta, bueno, instalatzen laguntza ez ezik, ordenadore bikaina hau emateatik, Zitazio Sudupe Linux, Manjaro Sudupe gaztea. Kriston katxarroa. Eta, bueno, ba, lehenengotako estremeina ordenadoren, da, bueno, guztua nau, gauzak ondatea. Eta postekoa beraz jarraituko dugu, zuzeneko hau YouTubeara igoko dugu, eta dana, eta PeerTubea, eta gamerauntxira, eta danea. Beraz, ba, haupa, eta ez dakit norbait badon rai daiteko mon, ikus dezagon, lagun Twitch asuntoa, ez dut ustez, ordu honetan. Nola dago asuntoa, Twitch. Ontsa eta galduet biztatik. Hemen hasten da survivala. Ez dauket inor zuzenen. Ba, orduan raidik eta histori gabe. Bukatuko dugu. Gozo. Launok. Ba, bestari gabe launok. Eskarrik asko izatetik. Eta beste baten jarraituko dugu. Bihar akaso. Ondo izan, beste bat arte.